Hau Pablo da. Azken 30 urteetan frutategi baten jabe izan da. 60 urte bete berri ditu eta jubilazioan pentsatzen hasi da. Baina gehien kezkatzen duena ez da lan egitea, istea da. Ez daki nondik hasi negozioak jarraipena izan dezan. Historia hau ezaguna bazaizu eta Pablok bezala ez badakizu zure negozioari jarraipena ematea posible den ala ez, bideo honetan eskualdatzearen oinarria aztertuko dugu. Bideragarritasuna. Hau da, zure negozioa bideragarri alda. Zenbateraino da erakargarria errelebo posible batentzat? Errelebo hori senide bat, zure plantillako norbait edo kanpoko erosle bat izan daiteke. Aztertu ondorengo 7 arloak, zure negozioak zer indargune dituen eta eskualdaketa planteatu aurretik zer antolatu behar duzun ezagutzeko. Forma juridikoa. Lehenengo galdera. Zure negozioa pertsona fisikoa ala sozietate bat da? Forma juridikoak eskualdaketa nola gauzatuko den eta zer aukera dituzun baldintzatzen du. Beraz, komeni da hasieratik argi izatea. 2. Finantza osasuna. Ideia sinplea da. Zenbakiek argi egon behar dute. Irabazi rekurrenteak dituzu? Hornitzaileekin, bankuarekin edo alokairuarekin zorpetuta zaude? Laburbilduz, zure negozioak ez badu irabazirik ematen edo zorpetze handia badu, zaila izango da eskuz aldatzea. 3. Kutxa eta aurreikuspenak. Eguneroko errealitatea da hau. Gastu guztiei aurre egiteko adina diru sartzen den ala ez. Azken 12 hilabeteetan kutxa positiboa izan da? Hurrengo urterako salmenten eta gastuen aurreikuspen errealistarik balduzu? Kutxa positiboarekin negozioaren jarraipena gertuago dago. 4. Aktiboak eta kontratuak. Jarraitu aurretik, argi izan behar duzu zer eskualdatuko den eta zer egongo litzateken 3. menpe. Dena erregularizatuta eta egunean aldago, lokala alokatuta badaukazu, kontratua indarrean da eta jarraipena ahalbidetzen du? Bezero garrantzitsuak, hornitzaileak eta kontratu aktiboak identifikatuta aldituzu? Horrek, azken orduko ezustekoak saihestuko ditu zure negozioa eskualdatzea erabakitzen baduzu. 5. Langileak eta antolaketa. Lehen galdera hau da. Ba alduzu negozioarekin jarrai dezakeen norbait identifikatuta? Eta langileak badituzu? Baldintzak, antzinatasuna eta konbenioa argi aldaude? Kontratuak subrogatuko dira? Erreleboa garaiz pentsatzea, funtsezkoa da arrakasta izan dezan. 6. Betebeharrak eta kontingentziak. Zerga eta lan arloetako gaiak eguneratuta izateaz ari gara. Baita jarduera egiteko beharrezkoak diren gainerako lege betekizunetaz ere, hala nola, lizentziak eta baimenak. Ba aldago arriskurik, goraberarik edo aurretiaz konpontzea komeni den gairik? Hobe da guzti hau orain identifikatzea, eskualdatze prozesuaren erdian baino. 7. Merkatua eta posizionamendua. Garrantzitsua da ulertzea, zergatik funtzionatzen duen negozioak eta norentzat den erakargarria. Zerk bereizten zaituen eta sektorea nolakoa den. Balizko erreleboak hori behar du etorkizunik ote dagoen ikusteko eta negozioaren balioa non dagoen ulertzeko. Zerk bereizten zaitu konpetentziatik. Prezioak, kalitateak, ala nitxoak. Sektorea hazten ari da edo egonkorra da. Izateko arrazoi argirik gabe, zaila da erreleboari jarraipenaren aldeko apustua eskaintzea. Arlo hauek argi dituzunean, jada ezara itxu-itxuan joango. Badakizu zer dagoen ondo eta zer komeni zaizun antolatzea. Eta batez ere, badakizu zure negozioa bideragarria eta eskuz aldatzeko erakargarria den ala ez. Historio hau ezaguna bazaizu eta Pablok bezala zure negozioari jarraipena eman nahi badiozu, hurrengo bideoan plangintza hitz egingo dugu. Zure negozioaren jarraipenaren arrakastaren giltzarria baita.